Arratsaldeon guztioi, ordubiak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan Espainiako gobernu osaketa izbide Kataluniako bi indar sobiranista nagusiek exigitutako amnistia legeari buruzko itun bat sinatu zuten RZek eta PSOEk urriaren 31an, eta horrek azkartu egin ditu PSOEren eta Juntsen arteko negoziazioak. Amnistia legearen setasunak izan dira elkarrizketen ardatza. RZek joan den astean nabarmendu zuenez Kataluniako prozesu subiranistarekin lotutako errepresaliatu guztiei eragingo die salbuespenik gabe. Ikusteko dago ordea Juntsek bere aldetik zer negoziatu duen alde horretatik. Carles Puigdemont Juntsen burua agerraldi bat egitekoa da une honetan bertan Bruselan antzera. Santos Zerdan PSOEko antolakuntza idazkariak agerraldi egin du Bruselatik orain gutxi ezberdintasun sakonak dituzten alderdien arteko akordio politikoa balioesteko entzun. El acuerdo no es un acuerdo de investidura, es un acuerdo de legislatura entre dos partidos, como es el Partido Socialista y Junts per Catalunya. Hemos hablado de dar estabilidad a la legislatura de 4 años. La ley de amnistía está acordada, y la ley de amnistía la tienen que ver el resto de grupos políticos y por eso no presentamos ahora la ley de amnistía. Estamos presentando el acuerdo político, anunciando que tenemos acuerdo político y acuerdo con la ley de amnistía. La ley, insisto, está acordada, el acuerdo político está acordado y firmado, y serán ya el resto de partidos políticos los que tienen que revisarlo. Laster helduko diogu bueltan Espainiako gobernuaren osaketari, lehenago baina bada besterik lerroburuetan aipatzeko. Hamasek egindako erasoaren ostean Gazako mugan desagertu eta hilabeteran atzo baieztatu zuten Iban Ilarramendiren heriotza Loren Garkovitz bikotekidearekin Israelen bizi zena. Hori zen Ilarramendiren familiarentzat egoerarik txarrena, orain dolu gogorra hasi dute eta atzo doluminak jaso zituzten hainbat euskal erakunde eta indar politikoen partetik. Israelgo iturrien arabera Ilarramendi ez zen inoiz baituta egon eta urriaren 7an Kisufin kibutzari egindako erasoan hil zen. Atzo arte Hamasek dituen 200 baituetako bat zelan uste zen. Egia esan ama eta alaba estatu batuar bat eta ondoren baitu israeldar gutxi batzuk askatu ondoren sekretismoa eta diskrezioa nagusitu dira Hamasek baitutako pertsonen gaian. Mundu guztiak ulertu du Euskal Hedabideek barne negoziazio estrategia baten parte izan zitekeela, nahiz eta Netanyahuren gobernua gupidagabe agertu. Baina zenbait dokumenturen arabera Israelgo militarrak operazio militarra egiten ari dira Gazan baiturik ez balego bezala. Dagoeneko 10.000 palestinar baino gehiago hil dituzte, gehienak zibilak. Horregatik hitz egiten da gerran krimenez. Horrenbestez une honetan Gazan premiazkoa da genozidioa gelditza eta ezinbesteko laguntza humanitarioa sartzea ahalbidetuko duen su etena lortzea. Horrek negoziazio esparru bat ireki beharko luke, non bi aldeetan atxikitako zibilen askapenak lehenengo gauza izan beharko lukeen errezena delako eta oraindik salba daitezkeen bizitzak badirelako. Askapen hori negoziatzari uko egiteak Israelgo gobernuaren interesei erantzuten dien eta nazioarteak ez du onartu behar. Zalantzarik gabe gatazka honek ez du konponbiderik Palestinaren deskolonizazioari eta autodeterminazioari bide emango dion negoziazioaren bidez ez bada. Aurren heriotzak mundu osoko kontzientzietan eragina duen bezala, Hamasen esku dagoen euskal zibil baten heriotzak euskal gizartearen konpromisoa indartu behar du konponbide justu eta iraunkor batekin. Alaxe diote behintzat elkartasunetik nazioarteko komunitateak zabaldutako oharrek eta Ilarramendiren kasuera bueltatuz alaxe mintzatu da Eusko Jaurlaritza. Entzun. Argi eta garbi Eusko Jaurlaritzaren izenean gure gaitzespenik sendoena eta gogorrena adierazten dugu honen aurrean eta eskatzen dugu nazioartean egin daitezkeen eragiketa guztiak egitea, indarkeria hau amaitu dadin, sufrimendu hau amaita dadin eta elkarbizitzarako oinarriak ipini daitezen nazio batuen erresoluzioetan. Euskal presoak etxeratzeko lege bideari behingoz oztoporik ez jartzea eskatu dute asteazken honetan Gasteizen Juan Carlos Subijanaren kasua salatuz izan ere, bigarren aldiz 3. gradua bertan bera utzita espetxera itzularazi du Auzitegi Nazional Espainiarrak. Aldiz, Gariko Itzaspiazu Euskal presoa espainaratzea onartu du Parisko apelazio auzitegiak 2007ko auzi bati buruz epaitzeko. Adi jarraian, bikasun bueltako informaziora.
Juan Carlos abuztutik zegoen gure artean, 3. graduan, inongo arazorik gabe eta legeak dioen bideari jarraiki distantzatze fasean aurrera eginez. Gazte direla batez beste 12 urterekin hasten dira nerabeak pornografia ikusten eta indarkeria matxistaren eskola bat bilakatzen da eurentzat. Hortaz beharrezkoa da gazteen heziketa sexuala horren bitartez ez egitea. Bada hori guztia ohartarazteko kanpaina abiatuko dute Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek azaroaren 25 begira emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunera begira hain justu. Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailak emakunderen bitartez Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiek eta eudelek gaur aurkeztute aipatu kanpaina pornoa emakumeen aurkako indarkeriaren eskola bat da lelopean. Entzun jarraian Nerea Melgosa berdintasun sailburua. Aurtengo kanpainaren gai nagusia pornografia eta gazteen sexu heziketa da. Kanpainak datu kezkagarri bat azaltzen du. Estena pornografikoain 88,2 emakumeen kontrako indarkeria erakusten du, bai fisikoa eta bai hitzezkoa. Kontuan izan da gaur egun gazteek 12 urterekin hasten direla pornoa ikusten eskura dituzten teknologiak direla eta. Honek euren sexu heziketa duen eraginaz pentsatu behar dugu. Pornoa indarkeria eskola bihurtu da. Aldiz ehunka lagun elkartu dira asteazken iluntzan Lizarran Mateo Apestegi haurraren hilketa gaitzesteko eta salatzeko indarkeria bikarioko kasu bat dela. Herrian, Samin handiko egunak dira hauek eren egun 17 urteko umearen desagerpena salatu eta haren gorpua agertu zenetik babes keinu ugari adierazten ari zaizkie amari eta senidei. Ere, atzo arratsaldean egin zuten haurraren hiletan Lizarrako eliza goraino beteta eta iluntzean jendetza batu da Koroatze plazan Herriko mugimendu feministak deitutako elkarretaratzera. Bortizkeria bikarioaren kontra indarkeriarik gabeko bizitzak orain lelopean adingabearen heriotza bortxa matxistaren ondorio dela aldarrikatu dute herritarrek kalean hain justu. Haurraren hilketa indarkeria bikarioko kasu bat izan daitekela uste du Espainiako berdintasun ministerioak ere eta ikerketa abiatu du zer gertatu den argitzeko. Guardia Zibilaren helikoptero batek aurkitu zituen haurraren eta haren aitaren gorpuak Urbasan, Ubabako amildegian eta autopsiak baieztatu zuen aitak salto egin zuela 7 urteko semeari helduta. Indarkeria bikarioko kasua dela egiaztatuko balitz 12 lirateke 2003tik Euskal Herrian bortxa matxistaren ondorioz hildako haurrak. Lan arloarekin lotuta berriz Espainiako poliziak dozenaka atxiloketa eta miaketa egin ditu Herriberan eta inguruko Espainiako eremuetan Errioxan eta Aragoin. 53 lagun atxilotu dituzte oraingoz eta landa eremuan etorkinak esplotatzea egozten diete besteak beste. Poliziaren arabera oso ongi egituratutako sare irmo, egonkor eta konplexua osatzen zuten eta gutxienez 60 partaide zituen laneko esplotazioa. Etorkinen trafikoa, agirien faltsutzea eta langileen eskubideen aurkako delituak egozten dizkiete. Esplotatutako etorkin gehienak senegaldarrak dira, sareak haien jaioterrian eta Espainian atzematen zituen eta nekazaritzako lanpostuak eskaintzen zizkieten. Behin bertan zeudela esklabotzaren pareko lan baldintzak ezartzen zitzaizkien haien beharrak eta egoera administratibo irregularrak baliatuta. Ikerketa urte hasieran abiatu zen gizarte segurantzak segurtasun indarrekin batera landa eremuan egindako ikuskaritzetan hainbat herritar esplotatu identifikatu zituzten guztiak paperik gabe. Orduan 6 lagun atxilotu zituzten agiriak faltsutzeagatik eta ondotik etorri dira gainerako atxiloketak.
Eta lerroburuekin bukatzeko kultur arlotik nazioartera begira, Ameriketako Estatu Batuetako aktoren sindikatuak akordia lortu du Hollywoodeko estudioekin eta streaming plataformekin hitzarmen kolektibo berri bat sinatzeko bidean, eta horren beste uztailaren 14an hasi zuten greban amaituko dute. Sindikatuak ohar baten bidez adierazi duenez, euren greba ofizialki bukatu da eta pikete guztiak bertan bera utzi dituzte. Hala, ibilbide jasangarriak izateko baliagarria izango den hitzarmen bat lortu dute talde negoziatzaileak atzo eman zion baiezko akordiori, baina oraindik sindikatuko kideek eta zuzendaritzak berretsi behar dute, eta hori lortu ondoren emango dituzte datozen 3 urteetan aktoren sindikatuko kideen eta telebistako eta zinemako ekoizleen elkartearen arteko harremanak arautuko dituen kontratuaren berri. Nola nahi ere, sindikatuak aurreratu du aurrerapen handia ekarriko duela hitzarmenak, eta besteak beste gutxieneko soldataren igoera, aktoreak adimen artifizialaren mehatxutik babestuko dituen xedapenak eta streamingari lotutako sariak biltzen dituela. Estudioak ere pozik azaldu dira adostutakoarekin. Orain bai lerroburuak ala iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. Sánchezen inbestidura ahalbidetzeko ituna egin dute PSOEk eta Junts per Kataluniak. El acuerdo no es un acuerdo de investidura, es un acuerdo de legislatura entre dos partidos, como es el Partido Socialista y Junts per Catalunya. Hemos hablado de dar estabilidad a la legislatura de 4 años. La ley de amnistía está acordada. La ley de amnistía la tienen que ver el resto de grupos políticos y por eso no presentamos ahora la ley de amnistía. Estamos presentando el acuerdo político, anunciando que tenemos acuerdo político y acuerdo con la ley de amnistía. Azken egunetan eskuinak eta eskuin muturrak Madrilen PSOEren egoitzen aurka egondako protesten ostean alderdi horrek eta Junts per Kataluniak egindako akordioaren berri eman dute gaur goizean, eta esan daiteke gainditu dela Pedro Sánchez berriro Espainiako gobernuko presidente izendatzeko oztoporik latzena, baina babes bat falta du PSOEk oraindik. EAJaren 5 diputatuen botoak aldeko boto gisa edo abstentzio gisa azken aukera hori ere nahikoa bailuke Sánchezek. 6 alderdirekin elkar ulertu behar du PSOEk Espainiako Kongresuko gehiengo absolutua lortu eta Sánchez atzera presidente izendatzeko. Koalizio Abertzaleko koordinatzaile Arnaldo Otegik berretsi du Sánchezen alde bozkatuko dutela Euskal Herria Bilduko 6 diputatuek, baina ez du azaldu zeinen PSOErekin egindako akordio horren edukia. Bada 6 alderdien babes horietatik bakarra geratzen zaio inbestiduraren taldera erakartzeko PSOEri. EAJ, eta azken minutura arte ari dira alderdi bietako ordezkariak negoziatzen, jakinik kalean gero eta estuago hartzen ari direla PSOE. EAJak behin baino gehiagotan gogoratu du aurreko legealdian itundutakoa ez duela bete Sánchezen gobernuak, ez baitzen bete Gernikako estatutua osorik betetzeko transferentzien kronograma adostua. Azken 4 urteotan Eusko Jaurlaritzak jaso behar zituen zenbait eskuduntzan ez ditu eskualdatu Madrilek, tartean Aldiriko trenena eta Sabin etxean sarritan esan duten urratu egin dela Sánchezen gobernuarekiko konfidantza. Litekena da jeltzalek aurreko legealdian adostutako transferentzien kronograma hori berriro mahai gainean jarri izana, martxan den negoziazioan eta Gasteizera ekartzeko falta diren eskumenen artean indar
berezia egin du alderdiak gizarte segurantzan. Espainiako gortetarako hauteskunde kanpaina abiatu zenetik, behin eta berriro azpimarratu dute jeltzaleek gizarte segurantzaren eskumenaren garrantzia eta azken egunetan ere transferentzia horri erreparatu dio Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak. PSOEk eta Junts per Kataluniak akordioa egin dutela argitara atera berritan ugariak izan dira Espainiako ordezkari politikoen erantzunak. Bestak beste Kuka Gamarra PPko idazkari nagusia gogor mintzatu da inbestidurarako akordioaren aurka lotsagarritzat eta umiliagarritzat jodu ituna eta Sanchezi leporatu dio boterean jarraitzeko edo zer egiteko prest egotea. Ciudadanosen eurodiputatu Adrian Vázquezek eren akordioaren aurka egin du eta ohartarazi eskatuko dutela auzia Europako Parlamentuaren azaroko osoko bilkuran eztabaidatzea. Aurreko ostiralean hasi ziren mobilizazioak hain justu ordutik Kataluniako amnistia legearen aurka milaka herritar batu dira egunero PSOEren egoitzaren inguruetan. Arratsaldeko 8etarako egiten dute deialdia egoitzatik 1 metrora dagoen bidegurutzean. Hala eskuin muturrak gobernu aurrerakoi bat sortzaren kontra sustatutako protestak eta oldarraldiak ugaritu egin dira alderdi sozialistaren egoitzen aurrean. Iruñean astelenean egin zuten elkarretaratzea eta beste protesta bat antolatu dute hilaren 18irako. Ez nire izenean ez amnistiarik ez autodeterminaziorik lelopean izango dan Foruen monumentuaren alboan. UPNek bat egin du deialdi horrekin eta leloa bat dator egun berean eskuin muturrarekin lotutako taldeek Madrilen egingo duten beste protesta batekin. PPko eta Voxeko ordezkariek baieztatu duten han izango direla. Horrek ere erreakzio sorta eragin duelarik. Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak adierazpen instituzionala egin zuen atzo tarteko. Gauzak horrela gobernu osaketaren bueltako berri gehiagoren zain ekonomia arloan murgilduz Euskal Hirigune Elkargoak zuzenean kudatuko ditu Europako funtsetatik edatorritako 10,8 milioi euro. Orain arte Akitania Berria eskualdeak banatzen zituen eta lehen aldia da elkargoak bere gain hartuko duena diru horren banaketan 2023tik 27 bitartean gauzatuko diren proiektuak finantzatzea da helburua. 40 pertsonako lantalde bat osatu duten izango diren egitasmoak aztertu eta dirua zertarako baliatu erabakitzeko. Gauza berria da, elkargoak berak kudeatzen alko dituela Europako diru laguntza horiek zuzenean. Indar guziek parte hartuko dute SOS horren gobernantzan, 40 talde, pertsoneko taldea kudeatuko ditu diru laguntza horiek. Jadanik estrategia bat idatzia izan dugu denek elkarrekin jakiteko nola bideratuko zen diru zama hori. Eta hemendik aintzina proiektuak, aurkeztuko diren proiektuak ere talde horrek ditu hautatuko, aztertuko eta erabakiko nora joanen den diru hori. Beste foru ogasunek baino beranduago, baina Nafarrokoak ere inflaziora egokituko ditu errenta zergaren taulak. Nafarroko gobernuak atzo proposatutakoak aurrera egiten badu 7% deflazioa izango dute zergapekoek 4% aurtengo urtarriaren batetik eta beste 3 datorren urtean lehenaren eragina datorren urteko errenta aitorpenean ikusiko da eta urtarrian egingo denarena berriz 2025koan. Deflatazioaren bitartez errenta zergaren taulak eguneratu egin dira, inflazioaren eragina kontuan hartzeko izan ere taulak eguneratuko ez balira, soldata igo dioten zergapeko batek agian tasa handiagoa ordaindu beharko luke errenta zergan, naiz eta haren erosteko ahalmen erreala ez handitu. Jose Luis Arasti, Ogasun Kontseiariak gobernu bileraren osteko agerraldian argudiatu duenez, ez duten nahi prezioen igoerak erosteko ahalmena galaraztean, gehitu duenez, deflazioa maila behereko izango da errenta guztietan, hau da, tasarik txikienetan eta handienetan kopuru bera aplikatuko dela. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ogasunek ere egokitu dituzte errenta zergaren taulak 7,5% azken 2 urteetan eta beste 2,5% urtarrietik aurrera.
Gauzak horrela Pedro Azpiazu Eusko Jaurlaritzako Ekonomia eta Ogasun Sailburuak gaur egingo du 2024ko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen proiektua negoziatzeko lehen kontraste erronda oposizioko taldeekin, zehazki ondoko hurrenkeran elkartuko da. Gaur Euskal Herria Bildu, Elkarrekin Podemosi, UPP eta Ciudadanos taldeetako ordezkariekin. Eusko Jaurlaritzak urriaren 27an erregistratu zuen 2024ko aurrekontu proiektua 15.025 milioi. Iazko aurrekontua baino 5,4 handiagoa dena. Hala aurrekontu proiektua abenduaren 22an onartzea aurreikusita dago. Badakit, ez dela erraza urte honetan babesak lortzea, baina konfidantza dut guztiok jakingo dugula egoera eskatzen dutuen mailan egoten eta Euskadi politikak izan beharko lukeen horren isla bihurtu daitekeela. Egia estan ez dugu ikusten akordio serio baterako borondatea handirik dagoenik Jaurlaritza honen aldetik, eta ikusten ari bera gainera egun hauetan izan ditugun sailburuen agerraldietan nolabait berritze egin dugu anbiziorik gabeko aurrekontuak direla eskuartean ditugunak eta idearik eta erantzunik ez duen gobernu baten aurrekontuak direla, ez? Pena bat da, prozedimentua horrelako izatea horrek erakusten duela nolabait ez da borondate benetakoik hitz egiteko. Ez ditugula ikusten aurrekontu hauek nahikoak dauzkagun erronkei erantzun behar den modukoak emateko. Honekin lan gatazketara salto, Arabako erresidentzia pribatuetako eta etxebizitza komunitarioetako langileek greba egun berri bat egiten ari dira, gaur ostegunarekin hitzarmen probintzial bat negoziatzen ari dira, baina patronalek negoziazioa blokeatu dutela salatu dute. Goizean manifestazioa egin eta gero, ekitaldi nagusia izan dute Gasteizko Andra Marizuriaren plazan. Mikel Klaber. Arabako erresidentzia pribatu eta etxebizitza komunitarioetako langileek Gasteizko kaleetara atera dira berriz ere greba egun berri batean. Aste honetan 3 izango dira greba egunak, atzo, gaur eta bihar. Hauekin 29 izango dira azken 3 urteetan egindako lanuzteak. Langileek hitzarmen probintzial propioa aldarrikatzen ari dira, beraien lan baldintzak Bizkaia eta Gipuzkoako lan baldintzekin parekatuko dituena. Esate baterako, Araban oinarrizko soldata 1.100 eurokoa denin bitartean, Bizkaia eta Gipuzkoan 1.800 eurokoa da. ELA eta LAB sindikatuek Arabako Foru Aldundiaren eta Gizarte Zerbitzuetako diputatua den Gorka Hurtararen inplikazioa eskatu dute beste behin ere, patronalaren negoziatzeko borondate ezaren aurrean. Bihar greba egun berri bat egingo dute, erresidentzietako egoilarren familia mugimendu feminista eta bestelako eragileekin batera adostutako dokumentua Arabako Foru Aldundira eramango dute, negoziazioa berrartzea eta aurrera pausoak ematea aldarrikatuz. Erresidentzietako langileena baina ez da gaur Gasteizen burutu den mobilizazio bakarra. Arabako salgaien garraioaren sektoreko langileek azaroan deitutako 6 greba egunetan lehenengoa burutzen ari dira gaurkoan ere. Hitzarmen duin baten aldeko mobilizazioak egin dituzte, ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek deituta. Goizeko elkarretaratzaren ondoren, arratsaldean manifestazioa egingo dute Gasteizko kaleetan barrena. Arabako salgaien garraioaren sektoreko sindikatuek patronalarekin azaroaren 2an mantendutako bileraren ostean 6 greba egun deitu zituzten azarorako. Gaur horietan lehenengoa burutzen ari dira. Salatu dutenez, bilera horretan patronalak soldatari buruz baino ez zuela hitz egingo esan zuen, beste gai guztiak alde batera utziz. Sindikatuek jarrera hori onartezintzat hartu dute, patronalak negoziatzeko borondate errealik ez duela baieztatuz eta hitzarmen duin baten aldeko mobilizazioei ekin diete. Lehenengo greba eguneko valorazio positiboa egin dute sindikatuek. Eta oraindik datu zehatzik ez badutuzte ere, jarraipena oso altua izaten ari dela baieztatu dute. Badakigu soldata oso garrantzitsua dela, baina badira alde batera utzi ezin diren beste gai batzuk erei edozein kasuan. Hala ere, galdetu diegu zer igorari buruz ari ginen hitz egiten eta haien erantzuna plataforman agertzen diren beste gai batzuei buruz hitz egiteari uko egiteko premisa oinartzen badugu, baina ez dukute esango. Honen ondorioa argia da. Patronalak benetan ez du negoziatu nahi.
Bestaldetik azoren 25 begira Gasteizko udalak emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela medio, hainbat ekimen antolatu ditu. Hilean zehar jarduera kultural ugari egingo dira, Gasteizko emakumeen etxean libre izan non nahi udal estrategiaren programazioarekin. Programazioa astelehenean hasi zen Laura Galarren eskutik lodifobiari buruzko tailerrarekin. Gaur 12 eta 26 urte bitarteko gazteentzat zuzendutako ekimena izango dugu. Ziberindarkeria matxistaren aurkako erronken jolasa hain zuzen. Jarduerak hilabete osoa zehar egingo dira. Autodefentsa feministarako lantegiak, hitzaldiak edo zineforuma besteak beste. Hauekin guztiekin Gasteizko udalak azaroaren 25 emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna landu nahi du. Aldarrikapena egun batean baino hilabete osoan zehar mantenduz. Gasteiztik datozen berriak ala Nafarroara bueltan, Eliza Katolikoan sexu abusuak jasan dituzten biktimei justizia errestauratiboa eskaintzen Espainiako estatuko lehen erkidegoa da Nafarroa. Foru gobernuak oharbidez jakinarazi du gaur. Nafarroan, Justiziako zuzendaritza nagusiaren proiektu piloto batek Eliza Katolikoaren barruan egindako sexu abusuen biktimei justizia errestauratibo zerbitzua eskainiko die. Zerbitzuaren baitan, lehendabizi kasuak aztertu, kontakizuna entzun, datuak txerkatu eta eliza eta ikasketa artxiboak eskatuko dituzte aitortzea merezi dutela baieztatzeko. Momentuz, 2 prozesu egin dituzte jada. Bertan, biktimentzat espazio seguru bat sortzen saiatu dira, pertsona horiek beren beharrak partekatuz, galderei erantzunak bilatzen saiatuz, eta aldelarik bederen kaltea konpontzeko beharrezkoa direnak identifikatuz. Es muy difícil el hacer esta denuncia, entonces para nosotros el reconocimiento como víctimas es fundamental desde el punto de vista de recuperar parte de la dignidad que nos quitaron cuando abusaron de nosotros cuando éramos niños. Kasu gehienetan aipatzekoa da abusuak egin zituzten pertsona gehienak hil egin direla, eta beraz, esku hartzeek ez dute bitartekaritza erabiltzen. Justizia errestauratibo interjudizialean erabiltzen den metodologiarik ohikoena. Aitzitik erreparazio morala lortzea helburua da. Metodo malguagoen eta zeharkakoen bidez. Prozesu horiek gainera ez dute zigor helbururik. Justizia lehen eratzaile prozesuak, justizia, elkartasuna, erantzunkizuna, giza duintasunarekiko errespetua eta egia ditu balio eta oinarri. Eta Nafarroan garela aprobetxatuta albistearekin bukatzeko bada besterik Iruñean euskarazko irrati librerik zaharrenak 35 urte egin ditu aste honetan, hori guztia Alde Zaharreko zentral aretoan egin den festa baten bidez ospatu dute ikusi.
Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea bolo-bolo dabilen honetan, Arantza Fernandez de Garaialde Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformako kidearekin izan gara eguerdian, taldaren iritzia jaso eta azaldu duten legearen gaineko kontrakotasunaz aritzeko. Jarraian egin dugun elkarrizketarekin utziko zaituztegu azaldu. Eguerdion guztioi, gaurko azaroaren 9 elkarrizketa gune eta mai honetan hemen gaude Arantza Fernandezekin eta Lourdes Imazekin, Euskal Eskola Publiko eta inguruko hainbat ardatz eta gai lantzeko. Goazen pizka bat testu inguratzera, zer dan gertatu dena, Eusko Legebiltzarrien martxan dira hezkuntza legeen zuzenketak eta azken pauso horretan zalantza pare bat sortu dira ez, gehiengo zabal batek onartuko dauela emoten dau lege honen baiestapena. Hala ere, EH Bilduk hartarazi dau ez dagoela ados eta lege hau babesteko euren sostengu eta ez dela egongo erantzunei eta eskaerei erantzun bat emon ezean ez, ikoitz izan da baiestapen hauek emon dituena eta hezkuntza ereduen zuzenketa ezabatzea nahi dau. Jokin Bidarratzek, beran partetik erantzun bat emon dau, Eusko Jaurlaritzako hezkuntzako sailburuak, eta esan dau, ulertezina dela beran iritzien, posizio hori hartu izana. Zer da zuek, Arantza edo Lourdes, nahi duzun moduen hasi, zer da zeuok uste duzuena egoera edo puntu desadostasun honen inguruen? Nik uste dut pixka bat fartza batean gaudela, hartuta. Egia da, apirilaren 22an akordio bat sinatu zen, akordio horretako hainbat gauza ez dira bete, eta hala agertzen dute partidu politikoek egin dituzten emendakinak, emendakinak begiratzen badituzu, ikusiko duzu hainbat emendakinetan, esaten dutela partiduek, akordioko puntuak ez direla bete, eta bete behar direla. Orduan, nik uste dut orokorrean fartza batean gaudela hartuta, adostasun bat bazegoen hor, ez? Eta baina hortikan ona, adibidez Elkarrekin Podemosek behin baino gehiagotan esan du akordio hori ez dela bete, eta gero baita ere orain emendakinak irakurrita argi geratzen da, akordio hori ez dela bete, orduan nik uste dut pixka bate fartza batean gaudela sartuta. Hombre, eta akordioa bezai noraino tezen akordioa esan nahi dut hasieran esan zuten, oso akordio zabala zela, eta eragile sozialekin ere partekatutakoa eta bar. Eta egia esan eragileekin ezer gutxi egin zuten. Entzun bai, pentsatzen dugu, hainbat aldiz joan gara Legebiltzarreko hezkuntza batzordera eta, baina ez dute ezer aldatu bide honetan. Orduan oso hemen denoik parte hartuko dugu tabar, baina desde luego guri publikoaren aldeko hori, ez bakarrik topaguneari, eigeri, tokiko plataformei ez diete kasu egin, eta alde horretatik desde luego ez dago horren akordio zabala. Eta bain emaitzak ikusita ematen du alderdien arteko akordioa ere agian etzen horren besterako, hori da, ez zikola horren besterako adostasuna. Podemosek handik hilabete gutxitara esan zuen etzegola ados egiten ari zen garapenarekin edo, eta oain EH Bilduk ere dio ez dagola ados. Beraz, ez dakiguka, akordioa oso luzea da, hitz asko zeuden, agian norberak zartuzun bere gustuko zerbait eta esan zutena badago, baina ez zegoen. Akordio oso luzea, eta denboran ere, luzetu eginda, esan duten moduen 2 urte terdi, kasi 3 urteko luzera hartu dauen akordio bata. Eta, emoten dau, azaroaren 22an onartzeko asmue dauela lege hau ez, eta, zantzu guztien arabera, hala ere, esan behar dago, EAJ eta PSR-en babesagaz soilik adostuko dan lege bat dela emoten dagoela. Eta, Euskal Eskola Publikoez arro plataformak hainbat proteste egin dauz, ez? Eta, besteak beste, lege proiektu honek ez dagoela lehenesten eskola publikoek salatuten da. Arantza zer deko zuen inguruen esateko? Bai. Igual, azteko, aipatu behar dugu gure arro plataforma topagunea ez dela sortu lege honen kontra. Sortua gara aurretik, ez? Gu gara batez ere tokistokiko plataformak, eskola publikoaren aldekoak,
eta EIG guraso elkarteak eta sindikatu batzuk eta zera batzuk, ez. Sortu ginen batez ere publikoa defendatzeko eta aldarrikatzeko ikusita tokiz-toki defendatzen ari ginena komuna zela eta zer geneukala, ezta? Orduan, horren alde egiteko sortu ginen eta bidean agertu zen lehen akordioa eta gero lege proiektua eta bar. Eta pentsatzen dugu aurreko egoera ez baldin bagenun gustuko eta horregatik sortu genuen plataforma eta topagunea lege proiektuak ere ez duela betetzen gure nahiak eta gure ustez gizarteak behar dituenak ez dituela betetzen iguale. Bai, hemen historikoki bi posizio egon dira, alde batetikan eskola publikoan aldarrikatu dugu, eskola publikoan lehenestea eta eskola publikoan oinarritetutako sistema bat eraikitzea. Eta bestaldetikan, itunpeko sarearen aldetikan eskatu da publiko eta pribatua berdintzea, eta baita ere finantzazioa handitzea pribatuari. Orduan, argi eta garbi lege proiektu honek horren aldeko apustua egiten du. Hemen bi aukera zauden, publikoa indartzea, edo itunpeko sareak beti eskatu duenari erantzutea. Orduan, argi eta garbi horren aldeko apustua egin du legeak, eta horregatikan batzuk gustora daude legearekin, eta besteok kalean gaude. Ez dela eskola publikoa, ez da euskal gizarteak behar dauen lege bat diozue zeintzuk dira, edo izango ziren kasu honetan ezinbestekoak? Hemen alde batetik argi daukagu hemengo sistema Europari begiratuta guztiz anormala da. Hemen EAen hezkuntza sistemaren erdia pribatua da eta erdia publikoa da. Orduan alde batetik helburu bat zen, eta horrek eragina dauka sistema osoan, eta alde batetik helburua zen hori aldatza. Bestaldetik hemen gertatzen zaigu ikasleen emaitzak oso lotuta daude beraien egoera sozioekonomikoarekin. Egoera sozioekonomikoak guztiz baldintzatzen ditu emaitzak, hori erronka bat da. Eta adibidez baita ere eredu lingustikoak guztiz agortuta daude. Zer gertatzen zaidu, egun adibidez D-ereduan dauden ikasleen 60%ak ez du lortzen, gaur lege horrek planteatzen duen helburua. Orduan, helburuak horiek dira, nik uste erronkak horiek dira, eta erronka horiei aurre egiteko ez dakit, ez dago planteamendu benetan seriorik, horiek izan beharko lirateke erronkak. Bai, eta, aurrekontuen gai hori ere oso potoloa dela, esan barra dau, hain zuzen be, 5,5 handituko da, baina lan dabe, oposizioek adierazi dagoenez, aurrekontu honek aurreko urteetako jarraipen bat eukindu da bai, hor da, kontinuistak direz alegine, eta zein da zuen iritzia aurrekontu kamuflatu horren arabera. Bai, hori egun hauetan ateratzen ari da, ez da, eguneko ez da izen bat igo direla, baina 2020koarekin alderatuta hezkuntzaren pisua behera egin dula aurrekontu orokorretan. Horrez gain, hezkuntza aurrekontuen barruan, sare pribatura bideratzen den portzentajea oso altua da, 25,5%. Madrilen 19% da, eta beti jartzen dugu edo entzuten dugu Madril dela eredua pribatuaren alde egiten duen erkidegoa, ez da. Orduan, bai, hori pentsatzen dugu, ez dela nahikoa, eta, desde luego, nola bideratzen den dirua, alperri gastatzen dugula, hau da, sare bikoitza mantentzea askoz garestiagoa dela, sare bakarra mantentzea, baino, sare publiko bakarra mantenduz gero, hor askoz hobeto aprobetsatuko genituela errekurtso guztiak, giza errekurtsoak eta dirua eta dana, eta gainera askoz ahalmen handiagoa izango genuela segregazioari aurre egiteko, adibidez, eta gainera gauden egoeran egonda ere euskaldunizazioa bultzatzeko, zeren eta gogora dezagun A eta B eredu gehienak, hain zuzen ere gutxien euskalduntzen duten gehienak sare pribatuan daudela une honetan. Orduan, bai, argi dago sare bikoitza mantentzea ez dela efiziente ekonomikoki. Kontuan izan momentu honetan plaza publiko librea dauden herrietan itunpeko plazak finantziatzen ari garela. Horrek ez dauka ez hankarik ez bururik, ez? Horrek ez dauka inongo logikarik. Logikoena da lehenik eta behin eskola publikoan dauden plaza horiek betetzea, eta gero beharra baldin badaude orduan egin beharko litzateke, baina argi dago gure sistema ez dela bat ere efizientea. Eta gero, guk ez dugu izan oraindik aurrekontuak aztertzeko aukerarik, baina egingo dugu, hori egiteko zera daukagu. Baina, argi dago, diruak ez da, limite bat dauka, muga bat dauka, orduan hezkuntzako diruak gero eta gehiago zuzentzen baldin badara itunpeko sarera, publikoaren beharrak hor geratuko dira. Adibidez, sare publikoan azpiegituren berritzaren aldetikan behar handia ditugu.
orain 85 milioi gehiago egongo omen dira, baina aztertu behar dena da, benetan zeintzuk diren beharrak, eta ia behar horiei ari garen, azkenean zenbakiak esatea oso hotza da, 85 milioi gehiago, baina zeintzuk dira beharrak, ez? Guk gure aldetikan argi daukagu hainbat ikastetxe publikoetan azpiegiturak hobetzeko behar handia daukagula. Orduan, nik uste dute azterketa sakon bat egin behar dela eta argi izan da, pribatura bideratzen dena izango dela publikoari kentzen zaiona. Azterketa sakon bat egin behar da, izan ere ikastetxe pribatuetara bideratzen ari diren eskola publikoek behar dituzten baliabidentzako, ez? Gainera, haien esanetan, lege proiektuan ez dago asmorik eskola publikoen perimetroa handitzeko. Bai, perimetro, aipatzen da eskola publikoa protagonista izango dela, baina ez dakigu zer zan nahi duten protagonismo horrekin. Hain zuzen ere pelikula batzuetan protagonismo eta azkenean hile egiten da, ez da? Eta orduan, keskatuta gaude, esan nahi dut guk pentsatzen dugu, publikoa ardatz izan behar dula, Lurdesek esan duna, publikoa dagoenean, ez duzu pribatua itundu behar, alderantziz egiten ari dira. Oain, lege prozesu honekin hasi ziren ere aldi berean martxan jartzen neurri batzuk, eta horietako neurri bat izan zen itunak, pribatuarekiko diru akordioak handitzea, diru gehiago jasotzen dute orain, lehen baino, eta gainera ituntzen ari dira, lehen ituntzen ez ziren 2 urteko gelak, eta holako neurriak hartzen ari dira, orduan, zertan, eta gero, hemen komentatu dena, pribatuaren eskaintza ez baldin bada mugatzen, jai dugu. Orduan, ez da egiten, ez da lehenezten zera sare publikoa. Eta orduan, pribatuaren alde egiten duzunean, publikoaren kontra egiten ari zara, ez dago besterik, ikasle guztiak eskolaratu behar dituzu, eta ikasle bakoitzak plaza bakarra dauka, beraz ez du balio esatea, bai, ez, hobekuntzak hemen, eta honetan baita ere ez kontrajarriak dira, eta politika bat egingo duzu, edo sare bat lehenetxi, edo ez lehenetxi. Eta orduan, eta denak sartu, eta ikastetxe guztiak lehian sartu. Eta lehia horretan, kaltetuak denak, eta bereziki egoera zaurgarrienean daudenak. Hori da gure ustea. Bai, egia da perimetroaren akordioa jasotzen zuen, ez? Hezkuntza akordioa jasotzen zuen eskola publikoaren perimetroa zabaldu behar zela, baina hori argi dago hor geratu dela, ez? Hori ez da inolaz ere praktikan jarri, ez? Eskola publikoaren perimetroa zabaltzea izango litzateke herri guztietan 0-tik 18 urterako plaza publikoak bermatzea, eta hori adibidez momentu honetan ez da gertatzen. Oraindik badauzkagu herriaetan, herri batzuetan ez dago eskaintza publikorik, ez? Eta ez dago plan bat benetan plaza publiko berriak sortzeko horretarako planik ez dago. Dagoen plana da, azkenean publikoa eta pribatua berdina da, osagarriak dira, orduan, pixkat arantzak esan duena, ez? Lehiaketa honetan galtzen aterako dira, momentu honetan egoera zaurgarrian dauden ikastetxeak. Eta de hecho ja gertatzen ari da, ez? Lehengo pasaden urtean ja, adibidez hemen Bizkaian, ja 2 urteko gelak itxi ziren 3 ikastetxe publikoetan. Osea, prozesu hori ja hasi da, ikastetxe publikoak itxitzeko prozesua hasi da, eta hori ja gertatu da Bizkaian 3 ikastetxetan 3ak dira, hori, egoera zaurgarrienean dauden ikastetxeak, azkenean lehiaketa bat egiten baduzu guztiak jartzen badiozu, ez, berdinak izango balirat bezala, ez, elkar lehiatzen, noski zaurgarrienak galtzen aterako dira. Nik uste dut argi eta garbi hezkuntza sailak egin beharko zuela plan bat, eskola publikoak babesteko plan bat. Azkenean, noski, babestu behar ditu bere ikastetxeak. Ezin du planteatu lehiaketa bat eta are eta gutxiago lako egoera batean, babestu egin behar ditu bere ikastetxeak, eta ezin ditu lako lehia bat planteatu. Beraz, nola irakurtzen duzue eskola publikoen aldeko, eskola publikoen alde kontseiluaren figura sortuko da, eta horretaz gain, baita udal hezkuntza kontseiluarena ere uste duzuen nolabait prozesu galera esan duzu moduan galtzeko prozesu hau estaltzeko modu bat dela edo? Nik uste dut bi gauza desberdin direla, gauza bada kontseilu bat sortzea edo erakunde bat sortzea, ez? Erakunde bat sortzea eskola publikoa, erakunde bat sortzea eskola publikoaren interesak defendatzeko eta defendatzeko baliabideekin eta autonomiarekin eta bat, hori da gauza bat sortzea, baina paraleloki bestea joan behar da, gauza batek ez du kentzen bestea, zu planifikatzen badituzu plazak itunpeko sareari ez dakit nola esan, laguntzen eta gero olako erakunde bat sortzea, ez du ezertarako balio. Nik uste dut gauza paraleloak dira. Egin behar da erakunde bat, eskola publikoaren interesak defendatzeko, da soilik horretarako eskola publikoko eragileek sortua autonomiarekin, finantziazioarekin eta benetan izango duena ahalmena eskola publikoaren interesak defendatzeko, eta beste gauza bat da, benetan planifikazio bat egitea eskola publikoa indartzeko, bi gauza desberdin dira. Bai, honen arira begira, Bilboko plataforma, eskola publikoaren aldeko plataforma sortu zen, oindela 5 urte uste dut, eta izan zen, hain zuzen ere, Bilboko eskola kontseilutik alde egin zutenean
publikoko eragileek, gurasoek eta tal, ikusita etzula zertarako balio. Nazkatuta zeuden urtero joan eta haien aldarrikapenak adierazi, eta erantzunik ez jasotzean. Beraz, olako organoak sortzea, pues, bueno, izan daiteke esanguratsua edo ez. Ez du ordezten hartu beharreko neurriak ez hartzia. Dena den pixkatzuk arantzak esaten duen emezlekuk ez dugu behar organo batean non itunpeko ikastetxeekin eztabaidatzeko hori, ez dugu behar, horretarako organorik ez dugu behar. Adibidez, orain Euskadiko Eskola Kontseiluan, guk ez dugu behar kontseilu bat non itunpeko sarea dauden eskola publiko hori soilik eragiten dieten gauzei buruz iritziak ematen, guk behar dugu guretzako erakundeak behar ditugu. Eta adibidez, udal mailako kontseilu hauek oraindik ere jarraitzen dute eta horrek azkenean ez dauka inongo erabaki ahalmenik eta eserrez. Azkenean horra joaten zara eta denbora galtze bada momentu honetan. Orduan, bueno, ez dakit, gure esperientzia bintzen momentuz udal kontseiluekin ez da bat ere ona. Dena den, bueno, izan daiteke etorkizunera begira egotea horiek aldatzeko asma, baina ez baldin badaukate erabaki ahalmenik eta soilik baldin badira, hori, bizaren kontseiluak horretarako ez dugu behar, holakorik ez dugu behar. Nabarmen duzu ere, eredu berri honek izara baztertzaile bat dakola batez ere, eta segregazio egoerak aragotzen dituela. Bai, hor segregazioaren kontuarekin, karo, hor adibidez, zuk segregazioari aurre egiteko hainbat neurri hartu ditzakezu, ez? Gertatzen ari da, saila bakarrekan neurri batzuk hartzen ari dela, ez? Segregazioari eragiten dion faktore garrantzitsunetako bat da gu daukagun eredu duala, ez? Publiko-pribatua. Orduan, horrek lotura zuzena dauka segregazioarekin. Hori aldatzeko asmorik ez badaukazu, segregazioarekin jarraituko duzu. Hezkuntza sailak erabaki behar du, hau da, zerri eman dion garantzia, zer leheneztuko duen publikoa edo pribatua, horrek eragina dauka segregazioan. Eta gero baita erabaki behar du, non sortzen dituen ikastetxeak, eta gero baita ere, nola banatzen diren ikasleak. Orduan, nik uste dut bakarrekan neurri batzuk hartzen ari dira, eta neurri horiek dira, modu olako arraro batean identifikatzea ikasleak zaurgarri edo zaurgarri moduan eta gero banaketa bat egitea, ez? Hori neurri horrekin ez duzu konpontzen segregazioaren arazoa. Are gehiago estigmatizatu dituzu ume batzuk ere, bai esan nahi dut guk aipatzen dugunean, egoera zaurgarrian dauden ikasleen 90% sare publikora bideratzen direla, eta bar hori da politika edo hezkuntza politika baten emaitza ondorioa da, baina ez dugu berez hori konpondu nahi umiak seinalatuz eta esaten hau da eta tokiz aldatuko ditugu. Ez da hori gauza da ikustea zeintzu diren mekanismoak zelan amaitzen den hori eta hori ekiditzea. Eta ezke lehen aipatu dugu itunak handitu direla eta legearen tramitazioarekin batera ere beste gauza bat egin dute eta iaz aldatu zuten ikasleak onartzeko araudia aldatu zuten eta esan zuten, 115 pobrena nola baita esateko laburbilduz, banatuko ditugu modu orekatuan ikastetxe guztien artean. Horrek jartzen zaitu lehen, identifikatu behar dituzu ikasle horiek, hori zaila da, eta trampak egin dira, eta aurten jarretzen badute trampak gehiago egin izango dira, zeren eta ja horreko esperientzia dago. Eta gero zer dela eta seinalatzen dituzuzuk ume batzuk, eta hain zuzen ere hoiei esaten diezu, ez dutela eskubiderik ikastetxe aukeratzeko baizik, eta zuk esango diezu nora joan, eta beste guztiei ez. Osea, holako neurriak benetan oso hankamotz geratzen dira, kaltegarriak izan daitezke, eta gainera ez baldin bada osatzen beste neurrizekin, gertatzen ari zaiguna, bideratu dira, publiko aukeratu zuten hainbat ikasle, pribatura bideratu dituzte. Egia da, pribatura joan nahi zuten batzuk ere publikora bideratu dituztela, baina hori beti gertatu da. Imposible da guztiek aukeratzea nahi duten ikastetxea, hori beti esan dugu, ez? Eta orduan gaude, beharrezkoa ez den norabide hartuta, hori pentsatzen dugu. Hezkuntzak biltzen duen irakasle, ikasle eta sistema horretan esan dezakegu hizkuntza ere nahiko kaltetuta ateratzen dela ez, egun, D ereduak dituen utxunei erantzun beharrien, duela 40 urte sortutako eredu honek, eredu hau mantendu nahi da egungo errealitatea guztiz bestelaku danien, ze hizkuntza ereduek ez diote ematen euskara normalizatzeko bide edo prozesu natural bateri. Nik uste dut hemen bi kontu daudela, ez? Nik uste dut honetan gainera eragileon artean adostasun handia dagoela, eta bat da ereduak gainditu behar direla, ez? Ez dutelako bermatzen ikasle guztiek bi hizkuntza ofizialen maila egokia izatea
amaitzean hezkuntza, eta beste bat... Bigarren hezkuntza amaitu eta B2 jartzen du. Gazteleraz eta euskeraz eta inglesez B1 eskatzen. Hori da legeak orain planteatzen duena, bai. Eta beste adostasun handia zegoen esaten, hori bermatzen duena D-eredua dela, bale? Zer gertatzen da, nik pixka lehen komentatu dudana, D-ereduan ere oraindik handakoago 60% ez du lortzen hori, ez? Orduan, benetan erronka izan beharko litzateke nolabait D-eredua indartzea, ez? Helburu hori lortzeko. Baina, klaro, legeak planteatzen duena da, legeak aukera ematen du, egun D-ereduan dauden ikastetxeak euskarazko ordu gutxiago emateko, aukera ematen du legeak horretarako, ez? Orduan, nik ez dakit benetan zertan ari garen, ez? Benetan bermatu behar dena da, ikasle guztiek hori lortzea, ez? Eta gainera kontuan izan, euskara maila egokia ez badaukazu, horrek eragina dauka gainontzeko irakasgaien irakaskuntzan. Zezu azkenean, euskaraz ikasten ari zara, ez hizkuntza bakarri baizik eta edukiak, ez? Orduan, oso importantea da horri heltzea, ez? Lehenik eta behin bermatzea ikasle guztiek, guztiak gainera, ez? Nik uste dut hori oso importantea dela, pentsatu behar dugu denetariko ikaslea daukagula. Zer gertatzen zaigu, orain dela urte batzuk, D-ereduan zeuden bakarrikan, etxetikan euskara zekaten familiek. Baina gaur egunean hori guztiz aldatu da. Bai lortu dugu familiek euskararen aldeko apustu egitea eta sare publikoan irakasleek formatzea horretarako. Baina zer gertatzen zaigu, aniztasun handia daukagu eta ez ditugu lortzen helburuak. Orduan, nik dut lehenengo erronka hori da. Nola erantzun horri, ez? Bai. Claro. Eta beti esaten dugu eta egia da, hezkuntza sistemak ezin duela bermatu euskararen normalizazioa, hori egia da, ez dago gure esku. Baina bai pentsatzen dugu hezkuntza sistemari exigitu behar zaiola alduen guztia egitea horren alde, ez? Eta beharreko maila eta ziurtatzeko. Eta orain egia da, ereduen aipamen zehatza txertatu dutela, baina aurretik ere bazeuden Lurdesek aipatu dituen elementuak. Baita esaten zen, 3 hizkuntzak, euskara, gaztelania eta atzerriko hizkuntza bat, 3 izango direla hizkuntzak esan nahi du, hizkuntza hori ikasteaz gain beste zerbait ikasiko duzula hizkuntza horretan. Hombre, hori orain arte etzen gertatzen, D-ereduetan ikasten zen dana euskaraz, gaztelania eta atzerriko hizkuntza izan ezik, baina hizkuntza horiek beste gai guztiak euskaraz egiten ziren. Eta hain legeak esaten du, hasieratik esaten du gainera, hasierako zirriborrotik esaten du, ez 3 hizkuntzak erabiliko direla horretarako. Egia da ez duela neurririk jartzen, beraz, hori esan da dagoen bezala, bete dezakezu lehen hezkuntzako 5. mailan emanez ikasgai bat ingelesez demagun. Baina esaten da, eta lehen etzen esaten. Orduan, mailak ez dira nahikoak B2 eta B1, ez gara horretan sartzen. Errealitatea da ez direla betetzen eta bildarratzek berak, kontseilariak esaten zuen, hombre, ez badira betetzen, ala ere titulazioa emango zaie. Orduan, zertan ari gara, zeren eta helmuga iristen direnak ez badu inporta, zeren eta titulazioa jasoko duzu, eta bidean ere ez duzu exigitzen ahalik eta esfortzu ondilena egingo duzula, non dago hemen hobekuntza? Ez dago inon, ez dago hemen bermerik euskararentzako. Bai, eta, Begoña Pedrosak, azpimarratu egin dago gainera, akordio honetatik etorritako bide guztia eginda, ez dagoela berrikuntzarik, ez dela ezer berezirik aurkeztu, beraz ez dagoela onartzen ez, ulertzen parkatu, kontrako posizio bat, ez, adibidez, Bilduk edo erakutsi dagoena. Hombre, nik uste dut hor, alde batetik partekatzen dugu interpretazio hori nolabait. Osea, azken aldaketa txertatu baino lehen panorama etzen ona euskararentzat. Baina egia da baieztatzea esan nahi dut etzen esaten ereduak desagertu behar ziren, iketzen esaten, zirriborroan ez da ere, ez da. Eta orain esaten dute, ez ereduak mantenduko dira. Hori egia da, gauza txarra da, zeren eta baieztatzen da berriro ere, gurasoen esku dagoela aukeratzea euskalduntzen ez duten ereduak, hori egia da. Eta gainera kontra jartzen da bete-betean EH Bildu ematen ari zen irakurketarekin. EH Bilduk esaten zunez, ereduak gaindituta daude eta honekin aurrera goaz eta ez dakizer. Eta guk pentsatzen genuen ez. Orain, baieztatzean ereduek bere horretan mantentzen direla, nolabait usten dute EH Bildu akordio horretatik kanpo ero. Baina funtsean pentsatzen dugu,
okerragoa izan baldin badaitek ere onartzea eta bere edua jarraitzen dutela, ez dela benetan funtsezko aldaketa aurreko edukiarekin alderatuta. Horrela ikusten dugu gutxi gara bera ez. Kezkatzen hauena da partidu, legea sinatzeko prest dauden partiduek ados egotea ez, eredu dualaren blindaketa honetan, ez, horrek kezkatzen hau ez. Azkenean, kasu egin beharren ez, sare publikoak egin duen eskaera historikoari, azkenean kezkatzen hauena da partidu hauek ados egotea itunpeko sarearen eskaera historikoari hori ontzat ematen, ez? Nik uste dut hori dela oso kezkagarria, hori alde batetikan, eta gero baita ikustea, guretzat eskola publikoarentzat klabeak diren gaietan ez dago inongo aurrerapenik. Orduan oso kezkagarria iruditzen zait hori, ze orain ari gara hizkuntzei buruz hitz egiten, baina eske lege honek hizkuntzen aparte gauza askotaz hitz egiten du. Orduan, azkenean apostu bat egiten du eredu duela blindatzeko, eta gero gai garrantzitsuenetan, ez dugu aurrerapenik ikusten momentuz. Eta, ja amaitzen joateko, zuek hori horrela izan da, eta guzti hau, aipatutako guzti hau hori horrela izan da, zein norabide hartuko duela uste duzue egoera honek? Ez dakigu, jakingo dugu. Ez, nik uste dute, urtea amaitu baino lehen jakingo dugu legea dagoen edo ez, eta ze babesekin dagoen. Azaroaren 22 egongo dela erantzun bat badirudi? Bai, ordurako jakingo dugu legea dagoen edo ez, eta zeintzuk babesten duten legea, ez, nik uste dute hori jakingo duk. Gero hezkuntza sailari dagokio lege horren garapena, eta, nik uste dute sare publikoa oso egoera txarrean uzten duela legeak, hori oso argi daukat, eta nik uste dut argi utzi dugula, lege honek oso leku txarrean uzten du eskola publikoa, oso kezkagarria da, lege honek eskola publikoa ze egoeratan utziko duen, baina argi daukat baita ere eskola publikoak oso komunitate ahaldundua daukala, eta eskola publikoak eskola publikoa defendatzen jarraituko duen jende asko. Orduan, kezkatzen hau, baina baita ere nik uste dut benetan herria mobilizatzen baldin bada eta eskola komunitatea mobilizatzen baldin badira, partidu politikoek ezingo dute egin nahi dutena. Bai, hala da, norabide berbera dugu, baina kontrako noranzkoa ez da. Eta gainera legeak ditugun erronkak eta ditugun arazoak konpontzen ez dituen neurrian, aurrera jarraituko dugu gurearekin eta ikusi beharko da. Hau ez da, legearekin ez da ezer amaitzen, ez da, egia da, oain arte ezagutu dugun eskola publikoaren aurkako eraso larriena dela, esango nukenik, lege mailan, baina, ikusiko dugu, ze egia da, urte hauetan ere, gorpuzten joan garela, komunitateak ez bakarrik ikastetxe bakoitzarena, baizik eta bestelako sareak osatzen ari direla, herri mailan eta, jarraituko dugu. Beste barik Lourdes eta Arantxa eskerrik asko gaurko elkarrizketa mahaira etortzagatik, proposatu zuen hainbat berrikuntza eta emandako baieztapenak, eta eskerrik asko ikusten egon zareten guztioi. Eta orain bai iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizuen guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.